Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna. Kristo dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara egin dezagun otoitz. Jainko jauna, pekatarientzat errukia zera eta santuentzat zoriona. Juan Martin, zure zerbitzariaren gorputzari lur ematera goazen honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako ez eriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera ager dadin piztuera egunean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. San Pablo apostoluak Filipotarrei. Senideok, guk zeruan dugu gure herri, eta itxaro, handik itxaro dugu salbatzailea, Jesu Kristo gure jauna. Berak aldatuko du gure gorputz ere zau, bere gorputz aintzatsuaren antzeko eginez. Gizaki gauza guztiak menperatzeko duen indarrez, jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, jende taldea ikusirik, mendira igo zen Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak honela erakusten zien. Zorionekoak
gogoz behartsu direnak, berena duteta zeruetako erreinua. Zorionekoak hotzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak negar egiten dutenak, poztuak izango baitira. Zorionekoak zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak pakegileak, jangoikoaren seme esango baizaie. Zorionekoak zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek, nigatik birauka eta erasoka erabiltzen zaituztetenean, eta gezurretan asmaalak zuentzat esaten dituztenean. Poztu zaitezte eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Mundu hontan gaudela ere, gizaki guztiok dugun irrika sakona zoriontasuna da. Horregatik, Jesusek bere mundu hontako bizitzan esandako parabola eta esplikazio guztien arten, eta bere hitzaldiak eta kontutan hartuta, Biblia aztertzen duten gehienek esaten dute denetan garrantzitsuena edo nagusiena oraintxe entzun berri hau degula. Zoriontasunak aipatzen bai dizkigu Jesusek. Zoriontsu izateko bidea nolabait seinalatzen digu Jesusek. Eta hori da bere irakaspenen helburu nagusia. Gu zoriontasun bidean jartzea. Bai modu individualean, pertsonalki, baita modu sozialean ere kolektiboki. Jesusek bi modu horietan nahi du zoriontsu izaten saia gaitezela. Eta horretarako halako aholku sakon batzuk esaten dizkigu. Beste esan genezake historian eta munduan dauden beste pentsamoldetan, akaso beste modu batera bilatuko dute, baina Jesusek modu hontan hitz egiten digu. Gogoz behartsu izaten saia gaitezela. Zuzentasunaren gose eta egarri, hotzanak, errukitsuak, pakegileak, olako aholkuak ematen dizkigu Jesusek. Batez ere zuzentasunari garrantzi handia ematen dio, baita ere bihotzari, errukitsu izateari, pakegile, hoi denak Jesusentzako garrantzi handikoak dira, gizakiarentzako mesede egiten diotelako. Eta mundu hontan denok bilatzen dugu zoriontasun hori. Baina badakigu mundu hontan erabateko zoriontasuna lortzea ezinezkoa degula. Bestelako gertakizunek nolabait lausotu egite bai dute gure zoriontasuna. Gu ere mugatuak gera eta mundu honek halako gorabehera asko eduki ditzazke. Horregatik, Jesusek ez digu bakarra mundu hontaz edo bizitza hontaz hitz egiten. Baita ere, mundu hontaz hitz egiten digu, hortaz aparte ere, baita ere hitz egiten digu bizitza edo betiereko bizitzaz, heriotzaren ondoren dagoen bizitzaz. Batez ere, itxaropena senti dezagun. Eta egiten du, gogoraziz, ez gerala materia hutsa, eta gure bizia ez dela bakarra mundu hontakoa. Heriotza ez dela azken hitza esateko modun. Eta hoixe da Jesusek guk garbi edukitzea nahi duena. Heriotza beti gogorra da, beti tristea, hutsune handia uzten dugugan, baina nahi du Jesusek ez dezagula itxaropenik gabe bizi. Gogoan eduki dezagula badagoela gero ere bizia. Eta bestetik Jesusek aipatzen digu jainkoaren errukia, jainkoaren maitasuna. Ez du nahi jainkoaz pentsatzean
guk halako sufrimendua edo halako ikara senti dezagula, konfiantza eta pakea baizik. Hori da, evangelioan erabat sentiarazi nahi diguna. Gaurkoan, Juan Martin gure senidea despeditzen ari geran honetan, hori eskatzen diogu jangoiko onari, gure hartzai onari, berak bere burua hola aurkeztu zigun Jesusek. Bera da hartzai ona, gu gera bere ardiak, berak maite gaitu, bereizten gaitu, ezagutzen gaitu, guretzako hoberena nahi du, eta hartzai on horren eskuetan uzten dugu Juan Martin gure senidea. Berak har dezala, bizitza hontako neke eta sufrimendu guztien atsedena eman dezaiola. Zoriontasun erabateko hori sentiaraz dezaiola. Han euki dezala berarekin. Guk hemen despeditzen dugu gaurkoan eskerronez, hemen despeditzen dugu bere familiari ere gure presentziarekin lagunduz, eliza bete-betea dago, eta horrek asko esan nahi du, presentzia horrek, esan genezake, nola baitea adierazten du. Juan Martinen ganako eta bere familiaren ganako maitasun hori, gertutasun hori, etorri zeraten guztiok, nola baitea sentiarazi nahi diezutenak, eta nik ere bai. Eta hoixe da gaurkoan eskatzen dioguna Jesusi, gure hartzaionari. Har dezala Juan Martin gure senidea goiko zeruan, eta berak handik egin dezala gure alde. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
Ager zaitez jauna Juan Martin zure sarbitzariaren alde eta egizu, beronentzat eskaintzen dizugun pake opari honen bidez, pekatu kutsurik edo argalkeriaz egindako utzik editu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko jaunari. Egokira bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko al guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingenu taldeekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizua da, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinishmenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak. Bereziki Juan Martin, harritzazu zure aurpegiaren argitan.
erruki zakizkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jaungoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jaungoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zerena zerana, santu izan begi zure izena, etor begi Atera gaitzazu Jauna, gaitz guztietatik eman duzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure Jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaren bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea elkarri. Jaungoikoaren bitotxa, zut ezkerrezun, gure pekatua, erratu Jauna. Jaungoikoaren bitotxa, zut ezkerrezun, gure pekatua, erratu Jauna. Jaungoikoaren bitotxa, zut ezkerrezun, gure pekatua. Ona hemen Jaungoikoaren bitotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak Jaunaren maira daituak. Jaunak Sagrado
Familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur etorri zeraten guztioi. Familiari unesan minauetan laguntzera, Juan Martin gure senideari azken agurra egitera eta Jangoikoari bere arimaren alde erregutzera. Bere aldeko bigarren meza emango dugu San Bartolome egunean. Printzipioz 12 alditan izango da. Igandeekin tokatzen da urten, printzipioz 12 alditan San Bartolome egunean, 24ean. Eta orain kanposantu aldera abitu horretik, azken erresponsoa egin dezagun. Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita. Barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez guten taldean eman, baina atera gaitzen zuret. Ireki ezaiozu jauna Juan Martin gure anaiari argi eta pake den zure etxea. Beronen alde ospatu bai dugu Pazko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, bedika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren pakean.